Bertxotan gure burua, harin aurkeztera, beste modu bat bilatuz, oso ausartak bai gera. Hiru pertsonen artean, pentsatu genuen zera, negozioen beharrak, nola eraman sarera. Web horri sare sozialak, formazioekin batera, bideo argazki edendak, digitala eta papera, denak batera eskainiz, hauxe baita gure era, ta puntu kooperatiban, ez da txikia aukera. Lan nahikoa ez badago, kooperatiba sortzea, ekonomia sozialan, sinisten dugu gurean. Honezkero bi proiektu, ditugu esku artean, bat puntu soziala eta bi nortasuna sarean. Nahi izan dugu saritu, eragina gizartean, gure alea ipiniz, lanean gauden artean. Ezin gehiago kontatu, eskainitako tartean, plazerra izan da eta mila esker enpresarean. Nahi izan dugu saritu, eragina gizartean, gure alea ipiniz, lanean gauden artean. Ezin gehiago kontatu, eskainitako tartean, plazerra izan da eta mila esker enpresarean.